Zazpigarren eguna ja hasi gea agur esaten zinemaldiai, eta gaur agur esaten jungo naiz sala desberdinei. Ja. Zertako puska berko zan hau. Eski benetan. Goazen Hi Mom ikustea. Hi Mom. Jo, eze hotziton, garo, ni suadera honekin nator eta prakamotxak. Betiko nire luk honekin, eta hotza sartzezat, aizi sartzezat hemendik. Nik duda baket, ez dakit hemen sartu laiken, jo ez. Ino ez da biltzen hemen diken, baina ezke baiak ez daude txita. Aurten hori bai, nahiko garbi daudela ikustet, lurre. Normalin pakin, pipa salakin eta beste gauza batzukin. Baina aurten nahiko garbi. Эй, Зайду. Ты что, хочешь 3 детей? Egungo esateko zinemaldia, sala hontan, ez da izen pelikula honen. Ez dut komentako pelikula hau, goazen beste. In the New Boy tokatzen zait, Cate Blanchetten pelikula. Bueno, gaur baita ere egun garrantzitsua da, ze SAG-AFTRA, gidoilarien eta aktoreen sindikatuak akordio batea iritsi estudioekin. Beraz, baina, lanea bueltala egebe. Aber laguntzeia zuen, kartelen bat ainez elegitzen etxea emateko. Ez dakit zein hartu egiten. Aber, kuriosona hau iruditzezat, politena eta hola. Inlegitena da, etxea eman, nereko hartun jarri, goiko parte hori, hor titulu jartzen hori kendu ingo jot. Eta hor Netflix eta zinemaldian jartzen ale, bai. Baina, karo, dudatan nago, osea, haure malaikera botakon bat, hau justo ez, hau zetarra. Baina, karo, hau problemi da, ondo daudela alturaz, baino luzetaka, oso motxki atzat. Orduan, ezagit, a ber, elegitzeko bastante azket, ez? Asko azket. Oin behitzen hola, platea tokazat. Zer da platea? Espero dut ondo ikusti eta behien izitie eo ingurutan, bai, hor kubikulo txikitan bezala sartuta dauden leku horietan. Espero dut horri izitie. Ze gora bialtze bai, be? Aurreko, balkoien ez da behintzet, balkoi ez da. Oin, platea, igual lehenengo pisua. Ez dakit, ba, eski lehenguen, belaun gabe ganditzen. Bueno, hemen hankakin ja, hemen beste gauza bada, hemen kabitzei hankak, ez horko hien bezala. After a shaky start, he is learning to read and to write. Ez dakit ba, inbeste aize da, baina hor gauzak eroitzen nahi dira. Erlijioari buruzko pelikula bat, ume espezial bat, bai, Jesukriston reinkarnazioa izango zana. Ba, Cate Blanchette jasotzuk, monja bada, eta bertan ba, ume zurtazko azke, eta behaiekin bizi da. Zeite be? Bueno, ba, ez dakiu, baina hor daude. Eta orduan ba, mutila bilatze be, eta hor aztea bizitzen. Baina mutila hori ez da mutil normal bat, hori izan dizu duten bezala espeziala da, eta podere magikuk bezala dazke. Eta hor ba, gauza liatzen jutea. Dexen tonto. Baina jendie publikoei nik uste ez dagoela gustau ze bukaeran 20 segundoko txalue bakarrik egon dira. 20 segundo gola izen dira. Eta normalin, ba, pare bat minutu, luzatzea. Baina jendea, eta gaina kanpo ertetzen, da, ez dago be asko gustau. Baina lekue, ojo, platea hori, platea bat, hemendik aurrera hor hartuko dana. Leku hau beti otea libre, beti otea utxik nere zai. Eta bueno, ba hemen jangot. Ze hemen gaina itzeletan gaude.
beste egun batez, lidera jetxiko gea, ze 2 ordu eta erdi ez dira izango erresak ikusteko. Eta zehose behar du joateko. Gominola batzuk hartuta, ur botella bat erosita, prest. Irakurri duten sinopsiak egin gutxi bera. Ustet, zinemagile baten ingurukoa dela, hilitea bat batea, eta hortik 20 urteta berriro zabaltzea kasu hori, eta berze pasatzea. Bueno, ez da pinta txarra, baina 2 ordu eta erdi duratzeko, Arranca. Se llamaba Julio Arenas y era actor. Uno de los más admirados y queridos del cine español. Lo hartu gabe irtetik lortu dut, vamos. Ez talan erresa izan, baina lortu dugu. Aurrera jungea, gominolakin. Gominola potxekun sartu ditut zaratek ez diteko. Osea, ja jendiatik pentsatzen da dena, gominola, ha? Kuestillo, lo esartzeko, kuestillo. Hauen sase ukitzia. Gorra, gorra izin dago. Baina ondo da pelikulio, osea, ez da, makabitea, ez da publikotan antzako pelikula bat. Hau ez duzte Marvel ikustea guteina ikusiko benik. 3 ordu, osea, 3 ordu, zein sartzea 3 orduko pelikula ikustea zinea. Baina baita ere zinien ez bazu ikusten nun ikusiko zu 3 ordu. Etxin, Netflixen, ez duzte. Leheno konta izuetan trama horri buruz digue. Aktore bat pelikula rodatzen ari dan bitartian, pelikula hortako 2 sekuentzio bakarrik rodaute zauden, desagertu itea. Inok ez dakize pasadan, eta 20 urte geruo, telebistako programa baten bidez, berri ze azteie kasu hori irikitzen eta programa hortan esplikatze ze gertazan. Pelikula hortako zuzendaile astea baita behare investigatzen abertze pasazan, ze gertalaiken, familiarrakin hitzeiten, eta azkenien gauzak ezautzen dituzte, eta hori 3 ordun, baina ez da luze egiten, Osea, hori da harritu nahi una. Ez da luze egiten, pasatzen da, onduen da nazken, jendi zurrungaka. Eta jendi esalatik aldeiten. Ustet, Kira Milo Kruzadetera ontxe, baina aurrea zei dut, behitu dio, beha behitu dine, aurrea. Horten nahi zai aktore edo zuzen daik edo ino ikusten, nahiz juten alfombra gorrita, baina ez daketen morai. Lehen gortin ez dakit nola egiten nun egia esan, ez dakit. Baina aurten, atzketeko egunin ongo geha alfombra gorrian, hortik jende, hortik dana pasako je. Honek ez dake zinematiakin zer ikusik, ez dake pelikulakin zer ikusik, baina, nik konta ingo zuet. Etxea jumerdun, buse hartzea, jarrina eskolan, ezan etortzen buse, eta oin izan digu ez dala pasako busik, ze desbiatzen nahi dila autobusek eta kotxiek, ze istribu bat egon da. Intentzen junaken biler kontatzeko hau, baina konta ingo zuet, Past Lives. Madriden ikusi nun, eta asko guztatziten, Koreako pelikula bat da, eta 2 lagun, mutil bat neska bat, 10 urte baino gutxi jadazke benien, separau iteie, zen neskan familia Kanadan jutea bizitza. Orduan, lagunek honenak zitetik, berriz ez ikustea pasatzea. Eta 12 urte gero, gizon horrek berriz, bueltak ematen segitze, urte horietan pentsatzen segitze neska horrengan, eta azkenin esateu. Pilatzen hasiko naiz. Eta ez dakit nola, konsegitzen aztea bilatzien undao neska hori eta ez dakize oso ona. Osea, rekomendatzei zuet ikustia. Gero beste bat, Monster baita, Monster Japoneku uste dara, Monster Tokion graute da. Eta baita ere oso ona. Ume batzun histori bat da, eskola baten ume bat, irakaslie jo egite jo, oso ze pasatzeko, maltratu pixket dago eskola hortan, eta bere ama larritu itea, eta eskola jutea galdetzea berze pasatzean. Institutuek, ez du nahi eskumantxau, eta orduan esate, barkau, ez da berriz pasako, ta. Baina azkenien, ume horrek esate duna ez da egile. Orduan, hortan dihue, ikuspuntu diferenti dazkeu, 4 ikuspuntu hola dazkeu, ikusten jutegea, aber zer dan egia eta zer dan ez. Zestan. Ertainera, orduan, egile izango. Eta, gero bukatzeko beste peli bat ikusi nuen, La Isla Roja. Kim Gutierrezena, frantzesez, ez ziten gustatu gehiagi. Ordu eta 20 ondo da, baina bukaerako ordu erdia panfleto politiko bada, ez dakit nahi ikusi pelikula osukin. Orduan, hortatza parte ondo, baina guztu hori.
problemi da, autobusek ezin debela allau, enten horrekin situatzen. Claro, ezin debe arte, baina ezin debe sartu. Ez da gako busik. Momentuz, kotxik endu arteo. Etzat gauza bat ondo datatzen. Gauza bat. Gauza bat.